Epa lagunok, ongi etorri lastotxa bilen kanalera, ongi etorri Total War Warhammer iru, eta gaur ba beste fakzio bat erakustera natorkizue kasunetan Nurgleekin. Beraz, ingo du hemen zabatu garaiko du pertsona bat eta hemen Nurglerekin hasiko gara, eta bizan gulitzateke gaixotasunen jainkoen armada ikusten duzuen moduan, ba ez daukate unitate askorik, beraz hasiko gara ikusten den da ezin urren eraldoa aktibat izan ditzateke perforazio indarra eta eraso pozoitzu erasetzaia askoz ere geldoago joango da. Armadura 50, liderazgo 50, armadura 27, eskuz-esku 45, min magikoa 50. Pozoitzua, defentsa 52, armendarra 300 eta bonifikazio karga 20. Ikusten duzen moduan ez da oso azkarra mugimenduan, defentsan min asko egin dezake horietakoa. Dituen magia fekunditatearen fokua 0,8 euneko zendaketa ematen du eta bigorra euneko batean jaisten da, hiru aldiz erabili daitek eta da zure garlariak zendatzeko. Arima zurgatzea, mina segunduko eta goz berrogeita hamar bitartean, 100 metrotara, 13 segundu, itxametuzu goita hamabi segundu kargatzeko, etxaiei min egiten die, pertsoni baten kontra ona eta etxai baten kontra ona. Etxai askoren kontra ez, du, ez da oso eraginkorra, haula da. No esango nuke. Desesperazioaren mantua, maldizio bat, liderazgoa 16 puntu kentzen ditu inguruan. 200 metrotara, 36 segundera uten du eta itzan betuzu 43 segundo magia. Hau erabili ahal izateko. Arima isolatu, armadura 20 markatzen ditu, eta arma basikoa eta perforanteen mina 125ean murrezten ditu. 200 metrotara, 35 metrotan efektu ona, 18 segundutan, eta etxan betutuzu 45 segundutan. Zaldun beldurgariaren presentzia potentziazio unitate bat, eraso magikoak jartzen ditu, liderazgoa gaixortze eta beldurra zor dezake. 100 metrotara, 16 segunduko iraupena eta itxan behar duzu 29 segundu. Zeruzen eguzki morea, bortize bat, 1000 segunduko 11 eta penetrazioa 160. Iruan eta min magikoa. 11 segundu dauten ditu, 11 metrotara eta mugimendua 4 metro segunduro. 150 metrotara ere inportazioa dauka eta 54 segundu itxaron behar du. Mugimendu aleatorioa dauka, armaduraren kontra ona da eta batez ere unitate askoren kontra. Eta biunaren, bueno, izango litzateke hau, eska destino izango ez litzateke izango. Min zuzena, mina segunduko 84 eta 87,
egun metrotan, hogei segundutan, etxai hemen egiten ditu, hogeita bos edo gehiago dituzten unitatei oso indartsua da, etxai askoren kontra indartsua da, unitate baten kontra ahula da. Alentar, kasuan eskutatu daiteke, eulien ¿Ves? A ver, a ver si pensaste, ¿no? Eulien Laño, hori da. Defensa y veneratze. Zauriak, muin basikoa eta perforante uneko gehian murrezten du eta biadura uneko amarrean. Soilik bizitza uneko geita bostetik bera baldin bada. Bizitzaren zurgatzea, potentziazioa, magian, reserva segunduro 0,10 eta 2 segundutan. Aktibatzen da magiera heltzen duzunean. Kondukto arkanoa, potentziazioa, errekarga energetikoa, euneko berrogeita hamar gehitzen du. Berroge. Erresistentzia fisikoa euneko gehi. Magikoak ez diren erasoiek euneko gehian irauten du. Proiektili erresistentzia euneko hamabost. Beldurra sortzen du. Eta deabruaren gora berak, edo horrelako zeo zer. Mina segunduko laurogeita hemeretzi ondo laurogeita hemezortzi. Liderazgoa egon behar da oso basu eta berak ere mina jasotzen du. Vale. Nurlen heraldoa, Nurleren magiarekin. Armadura hogeita hamar, liderazgoa hirurogeita hamar, abiadura hogeita zazpi, apurra da azkarragoa. Ez? Bale, besteak dituen estatistika berdinak eta gain habilitateak. Fekundidadearen fokua, regenerazioa, 0,8 sendatzen du, bigorra jaizten da 1,1 segunduro. Korrupzioaren torrente berdin da. Posea dauka, mina segunduro goita lau, nekundean perforazio mina, eraso magikoak, iru segundutan, goita lau metro segunduro. Posea meten du, malko forma dauka eta eraso luzea, mehea eta zabala gertzen da. Oso erekin, abiadura uneko amabos proiektil perforanteak basikoak, arma basikoak eta perforanteak uneko amabos gertzen dugu. Pestilentziaren miasma, eskuz-esku 8 puntu kentzen ditu eta bonifikazio karga 140 kentzen du, berda, salditariaren kontra ona izango litzateke. Lepradunaren maldizioa, armadura 120, mina itzultzeko gehi amago amalau puntu eta etxaiak egiten dio mina etxaiari berari ere eragiten dio neurri berean. Inmundaren aflikzioa, zuzeneko mina, mina berrogeita hamar laurogeita hemeretzi, un metrotan, hamar segundutan,
pertsone baten kontra ona da eta etzaiei mina eragiten die. Pestilentziaren evoluzioa, ebullizioa, estanda eraso bat, 48.000, magikoa, eta 1,33 perforazio indarra. 200 metrotara, eta etxan barria 49 segundu, eta estanda area handia. Aragi asko derrelako zeo zen. Erregenerazioa, zendatzen du bat, 1,6 segundo, gero lentar, eta hauek lehen hau ikusi ditugu. Ez, nukleren oinordekoa, dugu zenea. Erregenerazioa, 1,2 segunduro, 5 segundutan. Magia egiten zauden bitartean erabiltzen diren magia horretako. Ikusi dugu, bendur sartzen du, eta bestearen berdin. Ohorezko imundizia handia eta hildakoen magia. Armadura 50, liderazgoa 80, abadura 56, azkarragoa da. Mina esku eta magia 60, pozoi eta min magikoa sartzen du. Defentsa 50, armaren indarra penetrazioa duen 113 eta gazio karga 20. Pestilentziaren enjambrea, defentsa 20 kentzen du. Eta honek eragiten du 30 metrotan edo gutxago dauden unitateei eragiten die, eta gehienez 5 unitateri eragiten die. Beraz, ipotzen kontra oso eraginkorra da. Espiritu... Bale, honen magia berdinak ditu. Nurgle... Bale, Kuzgar... Lagaren aita. Armadura 70, liderazgoa 85, abiadura 28, esku 50, pozoi eta min magikoa, defentsa 55, arma indarra 413 eta perforazioa, bonifikazio karga 12, munizioa 22 eta magikoa, 400 metrotara heltzen da eta proiektil indarra 183, penetrazioa eta pozoia. Eta bere magia, Laga aitaren itzaldia, defentsa esku 24 eta liderazgoa 16. Deituko diot honi koronavirusa horrelako zeo zer. Estel ez dakit nola moldatu. Defentsa esku que 40, 5 unitate eri gehienez eta 50 metro edo gutxago daudenean. Hau dena guztiz dugu. Pestilentziaren miasma, eskuz eskuken 24 eta benefizio karga 140 gutxiagotzen du. Hau ikusi dugu. Setietarako onak dira, hauek ustut ez daukatela, abai. Handiak direne setietarako balio dute. Nurgleten infestazioa. Ba, magia honek eragiten du eskuz eskuken boz eta biadure 10 gutxiagotzen du. Beraz, jarriko dugu hau.
Vale, Nurglen, kultista armadura amabos, liderazgo ere berrogeita bost, abiadura hogeita hamalau, eskuzesku berrogeita hamar. Eta armadura sortze ditzake, eta armadura keno hogeita hamar. Defentsa eskuzesku hogeita amabos, armendarra berrundara hogeita bi, bonifikazio karga hogei. Abidadura gehi euneko geita bost, bigo segunduko zeuneko bat. Masakre eta albun ingresio karga gehi euneko irurogei, min basikoa eta perforantea, gehi euneko geita bost. Nurgleren atea, lagadun eramaileak inbokatzen ditu eta denborarekin desagertuko da. Eta, erregenerazioa. Zendatzen da euneko 0,1 segunduro eta sua da bere txairik handiena euneko gehian igotzen du lako bere ahultasun. Euli lainoa, defentsa iru. Hau ikusi dugu, gerlariaren azotea, min arma basikoen minak euneko 8. Virulentzia jarraituaren ikonoa, lehenengo fasean abiadura proiektil perforantea basikoak, arma basikoak eta perforanteak euneko 10, bigarren fasean ken euneko 15 eta hurrengo fasean ken euneko 20. Plagaren eramailea, armadura hogeita hamar, liderazgo hirurogeita bost, abiadura hogeita zazpi, mina berrogei, eraso magikoak eta pozoitzuak, defentsa eskuzesku berrogeita zazpi, arma indarra berrunda hirurogeita zortzi penetrazioarekin, defenifikazio karga hogei, eta erabiltzen du erioaren magia. Vale, Nurgleren plaga eramailea, armadura hogeita ama, liderazgoa hirurogeita bost, abiadura hogeita zazpi, berrogeizku esku min magiko eta basoitzua, defentsa berrogeita zazpi, arma indarra berrondera uretan sortzi penetrazioarekin, eta nukleden magia. Horain, infanterietara. Nurgleteak, armadura gutxi, liderazgoa hogeita hamar, abiadura hogeita hamalau, eskuzesku hogeita lau, min magiko eta pozoia, defentsa eskuzesku hogeita lau, defentsa eskuzesku hogeita lau, armindar hogeita sortzi, beldura sortzen dute, eta bere pasibak, beldura sortzen dute. Plagaren eramaileak armadura amabos, liderazgoa irurogei, abiadura hogeita iru, eskuzesku hogeita hamar, min magikoa eta gozitxoa, defentsa hogeita hamabi, armindarra berrogeita sortzi. Nurgelen begitxarra, edo horrela guazio zer. Armadura laro gaita bost, liderazgo ere euro gaita hamar, rabiadura berrogeita bi, eskuzesku hogeita hamabi, defentsa eskuzesku hogei, armindarra hogeita hamazortzi, bonifikazio karga hogeita hamasei. Eta nurge plagaren eramaile ohoretsuak, armadura hogeita hamabost, liderazgoa hirurogeita hamar, rabiadura hogeita hiru, eskuzesku hogeita hamazortzi, min magiko eta pozoia, defentsa berrogei, arma indarra berrogeita hamabi, bonifikazio karga zortzi, munizioa bi, hirurogeita hamar metotara eta arma indarra berrogeita bi, penetrazio eta pozoia.
Munstroak eta piztiak. Nurlelen furiak, armadura 20, liderazgo 28, abiadura 110, eskuz-esku 36, defentsa 18, armendar 24, bonifikazio karga 24. Egan egin dezake, vale. Nurgaren plagaren apoak, armadura 50, liderazgo 50, abiadura 50, 19, eskuz-esku 20, defentsa 24, armendarra 50, eta bonifikazio karga 32. Nurgaren piztia armadura 50, liderazgo 60, abiadura 50, eskuz-esku 32, defentsa 34, armendarra 40. Boz penetrazioarekin eta bonifikazio karga 18. Beti berdin, horatzen nagoela, eta zuzeneko egiten nagoela, norbait sartu behar da belara. Setio erazatzaia, regenerazioan, ikusi dugu, ikusi dugu, eta ikusi dugu. Putefrakzioaren euliak armadura 40, penetrazio indarra, liderazgoa 60, abiadura 80, eskuz-esku 31, defentsa 34, armaindarra 80, bonifikazio karga 16. Nurgaren engendro, armadura 10, liderazgoa 100, abiadura 42, eskuz-esku 36, defentsa 28, armendarra 40, bonifikazio karga 30. Setietarako ona. Ez dute iesik egingo. Nurgaren biruela saldunak, armadura 50, liderazgoa 60, abiadura 59, eskuz-esku 32, defentsa 36, armendarri 44, bonifikazio karga 36. Nurgaren plaga zanganoak, armadura 40, liderazgoa 70, abiadura 80, eskuz-esku 33, defentsa 36, armeindarra 35, bonifikazio karga 16 eta egan egin dezake. Inmundizia handi, armadura 40, oso gogorra. Liderazgoa 70, abiadura 56, eskuz-esku 45, min magiko eta bosoia, defentsa 45, arma indarra 76, bonifikazio karga 20. Gainera magia dauka. Bosea sartzen du, lagrima forman, nesma, setietarako ona. Eulien... lainoa... Erregenerazioa dauka, gainera gogorra da. Nurgleren zanganoak, proiektilekin, armadura 40, liderazgo 70, abiadura 80, eskuz-esku 34, defentsa 36, armarindarra 85, bonifikazio karga 16, munizioa 7, 70 metrotara, 105eko proiektu indarra, penetrazio eta hartu dena, egan egin dezake. Eta arima zapaltzailea,
gogorra da. Armadura 80, liderazgoa 75, abiadura 75, eskuz 42, defentsa 35, armendar 177, bonifikazio karga 30, munizioa 15 eta magikoa, 60 metro tako distantzia eta proiektil mina 187, penetrazioa eta posetaren guazen unitateak ikusten. Vale, unitate bat duz dut bialdiz garri ditugula. Karga etiko lez oso geldo doa, hau ez daldatzen. Dena berdea. Knuckles, come on! Amen, zeldik mota dira.
izan letea goian hemen nukle enamoak eta hemen daukagu nukle de punki bat osea, ondo daude ondo daude nukle osea, nazka garriak dira, nazka garriak dira hemen gure heroi eta hemen hor nuklete batzuk horiek erabaten gainera bi hau moduan daukate bat hemen bestea hor nahiko nazka bat lehen nintzatea gara gauzak egiten eta lantzatzen hemen katalan egiten dute hemen urro lehen malditoa, guztiak deabroak dira hemen kasu honetan, ez daude gizaki ez nuke esango, agian hauek, bai hau gizan daitezke gizaki itxura gehien dutena, gene apoteria apoteria ez hemen monstruoia Nurgles, pestilence, ring master. Bueno, gauzen da dena, ez dut ikusten dut, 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 ez d